eta prestakuntzarako duen implikazioez hitz egingo dugu. Egunon guztioi, beti da benetan unkigarria hemen egotea, seigarren aldiz nago hemen. Inporta ez bazaizue, gustatzen zaitu ne hauek nire oroimenerako gordetzea, beraz ez bazaizue inporta argazkitxo bat egingo dut. Unkigarria da benetan. Horrela beste oroitzapen bat sortuko dut. Lanaren etorkizuna hitz egitea eskatu didate, baina hori baino lehen Mundu Federazioari eskerrak eman dizkiot gonbidapen honengatik, baita ere Euskal Herriko agintariei eta ongi etorri honetaz gajanaria zoragarria da, gozatzen ari gara itzultzera animatzen zaituzte. Orain bideo labur bat jarriko dut, bideo hau Eskoziatik dator eta aukeratu dut erakusten digulako nola ari diren Eskozian talentua prestatzen transizio digital eta ekologiko handiei begira. Beraz, minutu batez ikus dezagun bideoa, badirudi ez dabilela. Munduaren, lanaren mundua aldatzen ari da erritmo oso bizian. Iturkizuna hemen dago eta 4.0 industria ere iritsi da. Joera demografikoak, Brexita, klima emergentzia eta pandemia. Horrek guztiak hainbat erronka eta aukera jartzen dizkigu aurrean. Egiten duguna aldatzen ari da. Eta nola egiten dugun are gehiago aldatzen ari da. Herrialdeak lehiatzen ari dira eta talentua bilatzen ari dira merkatu global horretan. Lanbide guztiak ari dira aldatzen nolabait. Lanbide berriak eta lan egiteko modu berriak sortzen ari dira. Zeintzuk dira Eskoziarako aukerak? Karbono isurketa zerorantzko joera hortxe dago, gauzak asko aldatuko dira, azkundea dago teknologia digitaletan eta potentzial handia beste teknologia batzuetan, nekazaritza, edarien eta janarien teknologia, fintech, finantza eta teknologia, bizitzaren zientziak, eraikuntza, ingeniaritza, zerbitzu profesionalak, nola erantzun erronka horiei? Teknologia aldaketaren aurrean gizatiarra izango den etorkizuna sortu behar dugu. Ikasten jarraitu behar dugu, ze munduak aldatzen jarraituko du. Gure gaitasunak garatu behar ditugu. Arazoak konpontzeko gaitasuna. Pentsamendu kritikoa. Sormena. Lankidetza, komunikazioa, egokitzen jakin behar dugu erresilienteak izaten, ezaugarri horiek dituzten pertsonek lortuko dute aurrera egitea, aurrera egin araziko dugu, beraiek sortuko dute gizarte ekologistagoa, justuagoa Eskoziarentzat. Etorkizuna iritsi da, etorkizuna orain da. Good. So I thought of starting with this video because it shows that although we bideo honekin hasi nahi izan dut, ze erakusten digu naiz eta erronka handiak izan aurrean, gauza bera gertatzen da Kanadan, Txinan, Europan, badira irten bideak eta batez ere Eskozian talentuan inbertitzea erabaki dute, jendean inbertitzea. Ari dira pertsonak erdigunean jartzen. Beraz orain Wifi askea dugu hemen, wifi librea dugu. Orduan gauza bat egin, nahi dut gauza bat egitea guztiok elkarrekin. Konekta gaitezen internetera, zuen parte hartzea behar dut. Mesedez, atera guztiek mugikorrak, eta konektatu, begiratu ea internetera konektatuta zaudeten. Joan zaitezte, mesedez, slido.com-era, edo besterik gabe, atera QR kodearen argazki bat, eta horrek webgunera eraman beharko zintuzkete. Mesedez, egin ezazue orain guztion parte hartzea nahiko nuke. Ez baduzue
egin slido.com. Lehenengo galdera hau da. Zer ideia datorkizue burura lanaren etorkizuna hitz egiten dugunean? Zein da lehenengo ideia bi hitzetan, besterik gabe? Bi hitzetan esan mesedez, zer datorkizuen burura lehenengo gauza lanaren etorkizunaz pentsatzen duzuenean? Oraingo zerantzun bakarra, espero dut mundu guztia konektatzea slaidorekin. Konektatu alizan duzu, eh? Ez abil? Oh my God. No problem. I'm really sorry about this. It should have been easy. Sentitzen dut, pentsatzen nuen erraza izango zela. Zer dio, ez dagoela konexiorik? Ba, sentitzen dut, ez dio importa, badut beste aukera bat. Bai, zuk lortu duzu? Bai. Norbaitek lortu du, baina ez ditut emaitzak ikusten. Konexio arazoa dela dirudi. Ez dio importa. Honek ez gaitu geratuko erronkei aurre egin behar diogu, egokitu egin behar gara. Aurre, egin dezagun aurrera. Baina, hau da, galdera, zein izango da lanaren etorkizuna? Nik mezu bat helarazi nahi dizuet, badirudi dut denok dakigula nolakoa izango den etorkizuna, jende askok dio. Ekonomia honetan, freelantzak izango gara, langile autonomoak, ez dugu betiko lanik izango, hainbat aukera daude. Batzuek automatizazioa hitz egiten dute. Badira agentziak, OCDE, Elga, edo Osforreko unibertsitatea, impactua aurre ikusten dutenak, ez? Zenbat lanbide galduko diren, zenbat lanpostu galduko diren. 147 hitz egiten duten hori sinestiko dugu. Bakoitzak dugu lanaren etorkizunari buruzko gure ideia. Beraz, nire mezua da, ba, ziurgabetasun handia dagoela, aukera asko daudela, egoera asko aurrean, segunetan horrekin hitz egiten dugun. Beraz, ziurgabetasun handia lanaren etorkizunari buruz. Badakigu aldatuko dela, baina ez dakigu ziur zer bihurtuko den. Urrengo galdera. Ea orain Slido funtzionatzen duen. Galdera, hau da. Zer pentsatzen duzue etorkizuneko gaitasunei buruz? Ez dabil. Ez zio importa. Konferentzia honetarako hitzaldia prestatzen ari nintzela, Google-era jo nintzen, eta gaitasunen etorkizuna begiratu nuen, bilatu nuen, eta milaka zeuden, hainbat eta hainbat aukera daude ikusten duzuenez. Baina ikus dezagun zer esaten duten beste erakunde batzuek, adibidez McKinseyk, beraiek 56 oinarrizko gaitasun identifikatu dituzte, 4 klusterretan denak dira baliodunak, baina beraiek badute nolabaiteko ikuspegia, manpowerera juten bagera, beraiek ikuspegi bat dute beharrezko gaitasun hoiei edo oinarrezko gaitasun hoiei buruz. Baina munduko ekonomia forora joanez gero, funtsezko 10 kompetentziak edo gaitasunak identifikatu dituzte, baina 10 urte atzera eginez gero, beraiek beste ikuspegi bat, ikuspuntu bat zuten. Batzuek bat egiten dute, baina erakunde berdinaren barruan ere gaitasunen etorkizuna hitz egitean gauzak etengabe aldatzen dira. Oso zaila da hezkuntza sistematik identifikatzea zer irakatsi behar dugun, zer gaitasun landu. Esan bezala, erakunde berak 5 urtean behin zerrenda eguneratzen du eta beraiek ere manpowerrez ari ginen aldatu dute ideiaz edo gaitasun horietako batzuek aldatu egin dituzte. Askotan hitz egiten dugu etorkizunaz. Ez dakigu zertaz ari garen hitz egiten etorkizunaz hitz egiten ari garenean. Zer ari gara hitz egiten hurbileko etorkizunaz, hemendik urtebeteraz, 2 urtez, hemendik 10 urteraz, zertaz hitz egiten ari garen jakin behar dugu. Eta esango nuke, nahiko erraza dela, baina
egungo gaitasunez hitz egiten dugunean, badakigu enpresekin hitz egiten dugu, hoietako 160ak diote ez dutela talent, behar duten talentua aurkitzen. Ta nik esango nuke hori dela errazena hezkuntzaren sektorean, hortxe daude, enpresekin hitz egin dezakegu eta gure hezkuntza sistema aldatu, erantzunak emateko, baina eto baina hemendik 3-5 urtera ari bagara proiektatzen etorkizun hori, nire ustez gaitasunak identifikatu baino garrantzitsuagoa da egokitzeko gaitasuna izatea, malguak izatea. Hezkuntza sistema malguak behar ditugu. Garapen ekonomikoak, gizartearen garapenak jarraitzeko gai izango direnak, zerbitzu publikoekin, pribatuarekin, udalerriekin lan egiteko gai izango direnak, estrategia barneratzeko eta ulertzeko, eta horrela bermatzeko hezkuntza sistemak erronka hori eguzi erantzungo diela. Beste mezu garrantzitsu bat da, aldaketa etengabekoa dela. Industria iraultzara baldimagoaz beti daude aldaketak. Eta gaur egun zein da aldaketa, abiadura eta ziurgabetasuna. Industria iraultzarekin al genuen hezkuntza sistema aldatu edo egokitu ikasleak prestatzeko, baina orain dena oso azkar doa, ez daukagu denborarik, etengabe ari dira gauzak aldatzen eta pres gaudenean berriz ere aldatu dira gauzak. Beraz, ziurgabetasun maila eta abiadura hori da aurreko aldaketekiko desberdintasuna. Guztiok ezagutuko zuet Darwinen aipu hau, bizirauten duten espeziak ez dira zertan izan indartsuenak, baizik eta aldaketara egokitzeko gai direnak. Beraz, aldatzeko, egokitzeko gaitasuna da nik helarazi nahi dizuedan mezua. Beraz, nik horretaz, nire erronka hori zen, ez? Lanbidearen etorkizuna hitz egitea, badugu ideiaren bat, prestatu behar dugu horretarako, baina benetan inork ez daki. Duela 3 urte nork aurre ikusi zezakeen koronavirusa. Zeinek imaginatuko zuen mundu osoko milioika pertsonak aldatu behar zutela ekiteko modua, irakasteko modua. Nola pentsatu behar genuen guztiok egongo ginela, irakasle guztiok ordenagailu baten aurrean, hori bai, wifia izan ez gero, gure bizitza erabat aldatu da, gero, Ukrainiaren inbazioa, Errusiaren aldetik, ez hori COVIDaren ondoren etorri da, eta horrek ere sekulako disrupzioa ekarri du, migratzaile horrekin. Zer gertatuko da etorkizunean? Agian beste pandemia da, gauza bat badakigu, etorkizuna ez ezagutu arren, badakigu zer nahi dugun lanei begira. Nahi dugu ditugu bidezko lanak, inklusiboak eta aukerak emango dizkietenak den-denei. Hortaz, gizakian zentratu behar dugu. Gizakiak erdigunean jarri, pertsonak erdigunean jarri. Ze, berrikuntzan, lehiakortasunean, horretan guztian pentsatzen badugu, pertsonak izan behar ditugu erdigunean, bestela garapena bakarrik izango da. Is defined 20. Eta hain zuzen ere, gizarte eskubideen pilare horrekin saiatu gara hori gure oinarria izan dadin lanaren etorkizunerako Europako eredu sozial horretan. Hezkuntzarekin lotutako hainbat printzipio daude, batetik pertsona guztiek hezkuntzarako eskubidea izatea bizitza osoan zehar. Eta horrez gain, badaude beste printzipio batzuk ere. Besteak beste, diseinatzea, Europako proiektu soziala, lanak nora eramango gaituen kontuan hartu behar hartu gabe. Prestakuntza ezinbestekoa da, eta ezinbestekoa da ere, helduek ere bizitza osoan ikastea. Funtsezkoa da, prestakuntza, eta pobrezia murriztea hitz egin behar badugu, ba horrere prestakuntza beharko dugu. Eta prestakuntza beharrezkoa da, gaitasuna beharrezkoa da. Trantsizionetarako beste galdera bat nuen, zer pena ez da bilela. Ea zer iruditzen zitzaizuen prestakuntza eta birprestakuntza.
gaitasunak hartzea eta birrartzea. Hori noski lanbide ezik eta ikastetxeetan, unibertsitateetan egiten da, ustote zabilela ez da, tira. Amaitzeko, honekin esan nahiko nuke Europan zera egiten ari garela. Badaude, hainbat eszenario, eta horrez gain, ikusten dugu beharrezkoa dela estrategia bat edukitzea, baliabide finantzarioak, bestelako tresnak, eta jada baditugu hainbat ekimen, martxan daudenak. Lehenik eta behin hitz egin behar dugu politiken esparruaz, baditugu 27 politika agenda bat dugu, helduen skilling eta reskilling horretan oinarrituta, prestakuntzan eta birprestakuntzan, eta ikusten dugu ea nola egin daiteken lotura bat ikastetxeekin, unibertsitateekin, bestelako zentroekin, elementu guztiek elkarri lagundu diezaieten, eta horrela etorkizuneko eskumenak barneratu ditzagun. Eta sektore honetan egiten duguna ezin dut xetasunez azaldu, baina nahi baduzue webgunean ikusiko duzue nire aurkezpenaren kopia bat eta bertan ikusi ahal izango duzue zer gertatzen ari den. Finantzak eta osongi dago idoiak edukitzea, baina ideiari gabe edo finantzaketari gabe ideiak ez dira ezertara iristen. Europan 2 trilioi euro ditugu. Eta, noski, dena ez da izango gaitasunentzat, badago ere trantsizio ekologikoa. Eta, parte garrantzitsu bat erabiliko da ere gaitasun horietarako. Trantsizio berdean kontuan izan behar dugu zer nolako gaitasun behar ditugun. Baldin eta estrategia hutsetan erori nahi ez badugu, tresnak ere beharrezkoak dira Europako herritar guztiei laguntzeko. James Carragek oso ongi ezagutzen du CDFOC agentzia, zeinak lan egiten baitu hain zuzen ere helburu batekin, eta da laguntzea eta ezagutzea zer den eskaria. Ulertzeko zer behar dauden, zer baldintza bete behar diren, eta non sortuko dira baldintza eta behar berriak, ba, aztertu egiten da, eta saiatzen gara ikusten ea non dauden lan merkatuak eskatzen dituen eskumen horiek. Eta lan oso ona egiten arian CDFOC bilatu Googleen eta informazio ugari ikusiko duzue. Badaukagu ere beste tresna bat, Europako mailan garatzen duguna, ESCO izena duena, eta honetan sailkapen bat egiten da lanena, eta baita ere lanpostu horietan aritzeko eskumenena. Adibidez, badaude gaitasun berdeak, ikusi ditugu zenbat lanpostu den milaka eta milaka trantsizio berderako. Hainbat arlotakoak dira. Eta badaude existitzen direnak eta oraindik existitzen ez direnak. Beraz, sartu webgunean eta den dena ikusi ahal izango duzue. Bruselan ordu gutxi barru, okerrez banago, estatukideak bildu egingo dira, ministroak bildu egingo dira, duela gutxi Europan martxan jarri den ekimen bat martxan jartzeko. Batetik banako ikaskuntzarena, hau da banako kontu bat egon dadin. Bakoitzak bere prestakuntza kontua izan dezan bankuetan bezala, baina prestakuntzarekin lotuta. Eta horrela gizabanako gisa erabakia izango dugu zer nahi dugun gure eskumenak hobetzeko. Eta horrez gain mikrokredentzialak ere badaude. Eta haren bidez bermatu nahi da bere burua biziklatu nahi dutenek azterketak egiteko beharrek ez izatea eta prestakuntza jaso ahal izatea, berariaz horrela lan merkatuan integratu ahal izateko. Hori dira tresnetako batzuk. Eta horrez gain badaukagu eskumenen aldeko paktua. Zera esaten duena, eskumenak ez dira soilik erronka bat prestakuntzarako, hezkuntzarako. Ez, enpresenei baldin badute langile behar diren eskumenak eta gaitasunak izatea, orduan beraiek ere parte hartu behar dute hezkuntza sisteman. Gurekin lan egin behar dute, esertzea eta kexatzea ez du ezertarako balio.
parte hartu behar dute enpresek. Gizarte zerbitzuek ere denak elkarrekin lan egin behar dugu. Enplegu publikoko zerbitzuek, pertsona asko langabezian daude, bagoazen prestakuntza ematera etorkizuneko gaitasunak izan ditzaten. Horretan saiatzen gara itun honetan. Eta badago ere aliantza bat, zeinaren arabera sistema dual hori garatzen ari garen gu ere. Mobilizatzen ari gara ez dadin soilik eskoletan geratu eta iritsi dadin ere hasieratik enpresetara. Badaukagu ere beste ekimen bat, hauxe, eta hau lotuta dago lanbide heziketa erakargarriago egitearekin. Herrialde askotan arazoa daudelako, ez delako ulertzen lanbide heziketa beste hezkuntza mailekiko parekagarria denik. Eta helburua da erakargarriago egitea, aurrera egitea, eta eredugarri izatea. Ez dezatela pentsa, ba, lanbide heziketa badela unibertsitatea funtzionatu ez denean gure aukera izango den zerbait bezala. Ez dela korrela eta jarrera hori aldatu egin behar dugu. Eta badaukagu gero ere lankidetzarako blueprint deritzona. Sektoreka aztertzen dira zer nolako gaitasun beharko diren etorkizunean. Eta aurkezpenaren amaierara iritsiko gara, hainbat ekimen daude, eta Jorge Arevalori ere entzun diogu, zoragarri hitz egin digu hemen egiten ari diren guztiaz. Eta gure ekimenak bikaintasuneko lanbide heziketa zentroenak Euskadin egiten ari dena izan du inspirazio ere. Eta nik hitz egiten jarraita horretik, ba, nahiago izan dut bideo bat jartzea. Bideo horretan oso ongi azaltzen delako zer helburu nagusi dituen ekimen honek. Eta baita ere, bertan ikusi ahal izango duzu, ea, guazen bideoarekin. Lanbide heziketako bikaintasun zentroa. Lanaren mundua azkar aldatzen ari da, eta beharrezkoa diren gaitasuna dituzten pertsona behar ditugula. Ez dugu testua ongi ikusten, hemendik. Lanbide heziketako zentroi esker, trantsizio ekologikoa eta digitala kudeatu dezakegu, erakargarriak izanik, beharrezkoak diren gaitasunak eskainiko dizkiegu, enpresa txikiei, langileei, zentro hauetan, lanbide heziketako zentroak eta enplegu zerbitzuak sartzen dira, ikuspegi berritzaileak emateko gaitzeko eta bir gaitzeko. Horrela, gazteek eta helduek etorkizun oparoagoa izango dute lan munduan. Europar Batasuna finantzaketa eta ezagutza teknikoak eskaintzen ditu eskualdeko garapena da oinarrietako bat, berrikuntza, espezializazioa adimenduna, klusterren estrategiak, eta horrez gain, nazioarteko plataformak erabiltzen dira eskualdeko bikaintasun zentruen kooperaziorako. Eta lorpenak elkarrekin partekatuko ditugu lanbide heziketa etorkizunerako prestatuta egon dadin Europa osoan. Sor dezagun berrikuntza eta bikaintasuna elkarrekin, berritu eta parte hartu. More information here, these slides will be... Informazio gehiago nahi baduzue, hor ikus dezakezue. Eta, orain bai, amaitzeko, ba, inbertsio baldin baditugu gogoan adibidez, eta pentsatzen ari bagara ea nola egin inbertsio bat, ba, higiezinetan, location, esaten da ez, kokapena. Gizartea alduntzeaz ari bagara, eta gure biztanleak etorkizunera begira alduntzeaz, orduan ikasi eta ikasi.
izan beharko dira gure leloak, baina zentzu tradizionalean soilik. Garrantzitsua da desikastea, batzuetan iraganean ikasitakoa gure etorkizuna baldintzatzen duelako, eta gure burua zabalik izan behar dugu. Gai izan behar gara, desikasteko eta berrikasteko. Hori da bizitza osoko ikaskuntza. Gazagarenean ikas egiten dugu, gero garapenak, trantsizioak iristen dira, gauzak aldatu egiten dira, eta desikasi egin beharko dugu. Eskerrik asko.